35 euskal herritar zitatuak izan dugea, honea Madrileko Auzitegi Nazionalera guztiz jite politikoa daukan epaiketa batera. Hain zuzen, hemen gauden 35 pertsonei leporatu egiten zego lan politikoa egin izana 2000 hamarkadako hainbat urtetan ezker abertzalearen izenean. Eta hori guztiz salagarria da, hain zuzen hemen gaudenok lan politiko hori egin genuelako gure eskubide politiko eta zibilen ariketan, eskubide individualak beti ere, inoiz ez zirenak inondik ere ezabatuak izan, eta gure ustez ondorioz gaur hemen astera omen doan edo astekoa den epaiketa honetan ideia politikoak pertsegitu egiten dira, zigortu nahi egin dira, eta beraz guztiz helburu politikoak bilatzen dira epaiketa hau egitearekin. Hori gutxi balitz, gaur goizean esnatu egin gara abokatuen kontrako operazio batekin, non Guardia Zibilak atxilotu egin dituen pertsona horiek guztiak, beraien artean gure defentsa egitekoak diren hiru abokatu. Guretzako hori guztiz salagarria da, guztiz kafkenoa, eta ederki irudikatzen du zein den Estatu Espainolaren mendeku nahia, holako auzi politikoak martxan jarri egiten ditu, bilatzen ditu zigor judizialak eta espetxe zigorrak politika egiteagatik Euskal Herrian, eta hori gutxi ez, eta esan bezala abokatuak atxilotzen ditu, Euskal preso politikoen defentsa eta arrazoi politikoengatik inputatua dauden militanteen defentsa egiten duten abokatuak atxilotzen ditu, eta gainera abokatu horiek dabiltzanean egunerokoan auzitegietan lana egiten, eta hemen 10 egotekoak zirenean Auzitegi Nazionalaren dependentzietan, hain zuzen defentsa lan hori egiteko. Beraz, esan bezala, guztiz salagarria den gauza batetaz hitz egiten ari gara. Honen guztiaren aurrean dagoen jite politikoa oso nabarmen gelditu egiten da, areago atxilotu horiek abokatuak direnean, gure abokatuak direnean, eta guk uste dugu horrekin bilatzen dela enegarren aldiz Euskal preso politikoen aldeko sostengu soziala zigortzea, elkartasuna zigortzea, eta zeharka gaur onera etortzeko zitatuta geunden inputatu hori defentsa eskubidea errotik ezabatzea. Sortu den indefensioa agerikoa da, eta orain ikusi egin beharko dugu zer erabakitzen duen salak, baina gure ustez ez dago inongo berme demokratikorik, ez judizialik ere planteatuta zegoen bezala epaiketa hau mantentzeko.